Arratsaldeon guztioi. Sei urte luzez, haien esku dagoen guztia eman dute, gure esku dagoela zabaltzeko aratonat Lau Haizetara, eta sei urte horretan, pasadira inor gutxik ezagutzetik, gaur bezalako egun batean, berriak, garak, notiziaz taldeko egunkari guztiek, haiei egindako elkarrizketa luze eta zabalak argitaratzera, ezta gutxi ongi eta asko lan egin duten seinale edo hobeto adierazita seguru asko lan egin dute ongi asko eta jator aintzat hartuz azken egunotan zenbat zorion mezu bero ikusi ditugun sare sozialetan. Beraz, ederki merezitakoak jaso dituzten txaloak hemen eseritzeko tenorean. Lehenik eta behin arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Ongi, eroso. Azken unean iritsi zarete, esan didatenez beti bezala, hau ez da berria, ezta? Esan didate halako konstante bat izan dela azken sei urteotan. Oraintxe gogoratzen ari nintzen, areto honetan berean duela gutxi eskaini zutela haien azken kontzertuetako bat Berritxarrak taldekoek eta alderak eta batotu zait, azken aldian behin eta berriz aipatzen da, ezta? Zenbat kontzertu egin behar dituzten, zenbat sarrera saldu behar dituzten, zenbat jende mugitzen ari diren, ezta? Mugarri bat euskal kulturaren historian. Eta otu zait alderak eta egin dezakegula, badakit ilara luzerik ez dela izan gaurko ekitaldi honetarako gonbidapenak edo sarrerak lortzeko, baina alderak eta egiterik izan bada, izan ere Berritxarrakek, bueno, bi kontzertu Nafarroarenan, 20.000 lagun, Beude biran, 16.000, badirudi futbol zelairen batean, beste 25.000 sartuko dituztela, uda honetan, ez daite, 1.000 bat gutxi gora bera, hola, asko labur bilduz, orokortuz. Azken gizakatean, zei datuena jelden edo zuzaren zelai, azken gizakatean, zenbat lagun? 175.000 lagun. 175.000, ez da, beraz, alderak eta egiterik badago, ez da, lakastaren hiperbole bat azteko, ez da. Eta galdeketan, 220.000 lagunek parte hartu dut. 220.000, gero segituko du datuekin, kazetari hoi asko gustatzen zaizkigu, baina amaieratik azten ari gara, eta hori aldrebeskeria handia da, nik nahiago nuke, hasieratik hastea edo, bueno, ariketare zailagoa eginen dugu, eta hasieraren aurretik hasiko gara. Izan ere, Angel, gaurko solasaldi honetarako dokumentazioa biltzen ari nintzelarik, hor Googleen zure aspaldiko irudi batekin egin du topo, 2007-koa zen, eta Angel gazte bat ikusi dut, Angel ikaragarri argal bat ikusi dut, eta ez dakit zertan zenbiltzen herri kirolak eta erabakitzeko eskubidea uztartzen horrelako, bueno, ekimen xelebre batean, derragun horrela. Zer zen hura? Bueno, kilona esan behar dut, argalago, gero gizendu nintzen, o argaldu nintzen, da horri bilin ezela. Horain primeran zaude, nintzen beste erik iradokitzen ari. Eta, bai, 2007 urten. 2007 urten, bueno, bazeon Idiazabalen herrikirol talde bat, bueno, ba, Idiazabalgo anistasuna, esan dezakeguna, jasotzen zuna, ez da? Eta gaina oso maitatu ezan, asko zaintzen gendun dena, konstiente ginen, garai hartan, 2007 urten, topagune bat herriko sensibile politiko ezberdinak geundena, zea beraztasuna zaukan. Eta hori zaindu barra zeula, ez da? Eta hori zan, Idiazabalgo herrikirol taldea, gazteek, eldugok eta denak elkarrekin ibiltzen ginen. Eta zer iruditu zitzaigun, ba, ura tresnatzat hartu, eta ura itzaki hartuta, ba, Eskozira jutea, ez? Han ere herrikirola zituztelako. Eta aukeratu gendun palanka hau, ba, zer ondo, ba, erabakitzuko eskubidea, orduan autodeterminazio eskubidearen inguruko lanketa bat egiteko Eskoziarekin. Beraz, guk egin genduna zan, inertzi bat, zeon indar bat, herrikirol talde bat, ba, bideratu Eskozira eta uztartu herrikirolak eta autodeterminazio gaiarekin, ez da? Eta grazi jentzin, zatik, ingin usten bidei pila bat, eta guk egin biltzan gurearekin, herrikirolak aitzaki bazan. Guk egin duazen gure sakontzea gai honen ingurun, ez? Autodeterminazioan ingurun. Eta lehen bizek urtetan kostatu zitzaigun jende askongan iristea batzungan behintzet, zateo, esaten zekuten, bueno, zuek
zate, errikirolak, zuek errikirolak itxazoazte, ez da? Eta, bueno, gu beste zerbait itxagoaz, errikirolak erabilita. Lestakako metafora errealitate bihurturik, ez da? Tiratzearena sokata guzi. Hori da, hori da, hori da. Botatzeko. Ederki, bueno, hori proto gure eskudago bat zen, zelai, baina berez gure eskudago ekimena 2013an sortu zen, nork, nola, zertarako sortu zenuten? Ba, herri honetan zegoelako, nazio munduan zegoen sensibilidade hori, behar hori desberdinen artean erabakitzeko eskubidearen inguruan, demokrazian sakontzeko behar hori, ba, Euskal Herrian inguru askotan zegoelako, ez? Nik neuk, 1980ko hamarkadan ere ja, fundazio batean parte hartzen nuen Euskarian, eta Euskaria fundazioa izan zen, legebiltzarrera eraman zuena autodeterminazio aldarriaren lehenengo sinadura bilketa. Ta horren ondori izan ziren 80ko legebiltzarrak dituen adierazpenak, ez? Eta beti izan da kezka hori, ez? Baina talde txikietan mugitzen ginen, batzuk eta besteek, eta batean, nazioen munduak ikizuen abilezia, gaitasuna izan zen dokumental eder hori, ez? Gazta zati bat produzitzea, eta ni goratzen dut familiarekin joan ginela sopelara. Eta nahiko, momentu horretan nahiko etxita geunden askok. Jendeari entzuten geniona zen, ezinezkoa zela, indarkeria zela eta euskaldunen artean elkarrekin gauzak egitea ezinezko ez da posible, eta zan tristura, barruko tristura bat ikusita, ez, Euskal Herrian egon direnean beste momentu batzuk, guk Lizarra Garaziko momentu hori oso modu itxaropentsuan bizi izan genuen, eta horren aurrean ikusten genuen bake prozesu bat zegoela, aiete ere bosgarren puntuan aipatzen zuela politikoki ere gatazkari bidea eman bazitzaiola, baina ezan ikusten dinamikarik, eta nazio munduak bere jatortasunarekin, bere inozentzia horrekin, liluratu gintuen, eta nigo horatzen dut, bilera batzuk egin zituztela, niri heldu zitzaidan mezu elektroniko bat, diasporako neska batek, ez dakit Angelino izkontatu didan hau, diasporako neska bat, etorri zen Argentinatik Euskal Herrira, gaur egun euskaltegi batean irakasle da, beraz zuzenbidea lizentziatua da. Eta nire txan egon zen etorri zenean, eta gainera eraztuna oraindik berak ekarritako eraztun bat daramat soinean, eta berak bidali zidan, oso ekimen polita dago zelai, eta deia egin dute Idiazabalen, Euskal Herriko jendeak bat egiteko nazioen munduan ekimenarekin. Eta orduan joan ginen Barrikako lagun bat eta biok. Eta bueno, han liatu ginen. Nazi ziren Angel goratzen dut, hitz egiten zuela, eta hau. Nola lortu egin zuten nazioen mundua herri batetik eskualde batetik Gipuzkoara, eta orain erronka Euskal Herrira zabaltzea zela, ez? Eta horraz izan. Eta nik uste dut, lortu genuena izan zen Fikoban, jende askok behar genuen hori, eta nahi genuen, landu nahi genuen ilusio hori, posible ikusi nahi genuela gainera, oso ingurumari berezia zen, ze tren bat pasatzeko gonbidapena zegoen, ez? Hain zuzen ere, Eskozian 2014an egin bazuten galdeketa, 2013an, ja, astutako, 2014an, eta jarraian Kataluniak ere agindu zuen gero 9 azarok izan zen hura, ez? Eta guk esaten genuen, guk ere parte hartu behar dugu ekimen honetan. 2007 eta 2013 aipatu ditugu, arrapaladan, bueno, milenialentzat, gaztetxoenentzat, antigualeko gauzak izanen dira guziak, baina ezberdintasun bistako bat bada hor, 2007an eta jotake ari zen, eta 2013an ez. Aldaketa horrek zein heinean markatu zuen gure esku dago ekimenaren hastapena? Ba bai, esaten zuen bezala 2007 eta 2013, naiz eta 6 urte pasa, eske eszenatoki ezberdinak ziren. Eta 2007-in nik hala irudikatzen dut, ez? Zan berriz ere beste bake prozesu frustratu baten ondorenean geunden,
herritarrak etxipenean, noraezean, ardi galdu bezala, eta hori baino okerrago zai geundela, ez da. Horixe zan da, bakoitza bere trintxeran eta zai, zai. 2007, zorionez, herri honek izan zuen, aukera bat, eredu bat, Eskozin, ez da. 15 urte laborista egon ondoren, irabazten dute SNP-ek diputatu bat gehiago batik, eta esaten dute 2010 urtean erreferendum batin behar dutela. Eta, 2007 hori entzutea zen, ba, zientzia fikzioko histori bat entzutea bezala, ez da. Hemen dik ordu terdea zeon gizarte baten, horrelako terminotan da, etzan ez inungo arazo, ez problema eta ez konflikto, eta hemen aldiz, ba, gai hori zen, ba, gatazka, mina asko sorrazten ezan, gatazka baten muinan zeon, kontzeptua, ez da. Orduan, aukera izan genuen herri bezala, kontxo, ba, eredu hortatik ikasteko, juteko, eta alik eta klabe horik barrenatzen hasteko, ez da. Nik usten dut ez daula herri bezala oa indikan Eskoziatik behar da bezain... Gero mintzatuko gara, zabalago Eskozia. Behar bezain beste tirain, ez. Hori zezan zeon panorama, ez da. Eta bakoitza bere trintxeran, ikaragarri zen. Eta aldiz, 2013 urten, geunden, 2010 urten, ez zuten Eskozian egin erreferendunik, minorian zutelako parlamentun, baina 2011ko hauteskunden eta majoria absolutuaren ondoren, 2014 urten egin behar zutela, genek egun. Eta gu 2013, genduken eredutxo bat, eskualde baten egin da, nun ikusten gendun, aman komuneko topagune bat sortuta, eta elkarren asustatuz gai izan ginela eskualde baten, gure instituziok, eskualdeko instituziok, eta gure Highlandsak, gure goierri, eta Eskoziko Highlandsak, instituziok uztarketa baten jartzea. Gai izan ginen, zatio, lortu ginuzten kontaktu pila bat guri berez etzeguzkigunak. Hango Eskoziako ekonomiako ministro oiak, ministroak, gobernuko abenitako buruk, Highlandsetako lehendakari honorifikok, eta berez hori etzegokion guri. Eta orduan gai izan ginen baita ere, gure eskualdeko bi kooperatiba ahondinetariko presidentei eskintzeko Eskozin, bereintzago interesante litzateken, zera, eremu ekonomikoak. Baina hori baino garrantzitsua izan zen, gai izan ginela, gai bat, urruntzen gindun gai bat, topagune bihurtzeko. 5 urtetan, haize kontra zeuden garai batetan. Eta esaten gendun, eta esaten dugu. Zer eiteko gai izan gindezke Euskal Herrin baian, elkargune bat sortu, batzen gaituzten, zera, baloreak sortu, lotu, eta behingoz asingoa gineke elkarlanean, gaineko erdo jori kendu, eta artikulazioko lioztatzen asikoa gineke. Orduan, eta gaur, emozionatzen geha, bakarri pentsatzekin ez da. Zati, hori indikane zindu irudikaturein zer eiteko gai izan gintezken. Eta 2013 aukera mantziguna zen, salto eiteko erronka batekin Euskal Herrira, nun eta momentu baten, esate genduna, 2014 urtea ez da eozin urte izango. Eskoziko erreferenduna ez da eozin gauza izango. Mugarri historikoa izango, eta gero itzengo dugu hortaz, ez? Baina aldea bada, eta, karo, situazio bortizkeri, alde bateko bortizkeria gelditzek, seguraski ez lagundu egintzun, gizarte hau josten hasteko ez da. Hasi eta berehala batzeko helburu horrekin, mobilizazio handien erraldoien aldeko apustua egin zenuten, eta hori nolabaiteko balorazioa egin nahiko nuke, badakizue kazetarioi asko gustatzen zaizkigula datuak, eta badakit buruz dakizkizuela datu mordoa, beraz, lehendabiziko gizakate ikaragarri hori heldu zen, gero helduko ziren herri galdeketak, bigarren gizakatea, tartean futbol zelaiak eta zezen plaza, datuak, zeintzu dira, pixatalako labur bilduma bat? Lehenengo gizakatean 1.000 pertsona gora batu genituen. Lotu genuen ere Durango eta Iruña, bere zeukan simbolismoarekin ere bai. Eta jende asko mugitu genuen autobusetan, bere eskualdetik kanpo. Hau da, jendeak ardura hartu zuen urte osoan, eta hemen dago jende asko horretan ibili izana, etzekin autobusak antolatzen, eta gero espezialistak bihurtu garela, ez? Olako ekitaldiak egiten. Eta gero bigarrena 2014ko estadioena,
hor jende kopuru gutxiago mugitu genuen, irurogi ala ere, irurogi tamar mila lagun. Ez genuen San Mames bete, baina jende kopuruz ere oso jendetsua izan zen, eta goizeko ekitaldiak eta hiriburuetan egin zirenak eta oso koloretsuak oso ederrak izan ziren. Baina urte horretan ere bai oso importante izan zen, horri zuriaren inguruan gizakatea bukatu genuen, eta gure erronka izan zen ez gizakatea antolatzea, ez genuen aratago pentsatu, zeia nahiko erronka handia zen hura, eta hori ondo egitarekin ba nahiko lan, ez? Baina konturatu ginen ezinbestekoa zela pentsatzea zer egin behar genuen arrakasta horrekin, nola kudeatu behar genuen arrakasta horretan, jarraitzeko nazio emanduak sartu duen kontzeptu horretan eraginkorrak izaten. Hau da, ez da guk ez gara jaio aldarrikatzera baizik eta eragin egin nahi dugu eta erabakitzera heldu nahi dugu, ez? Eta orduan horri zuri horretan eskualdez eskualde ehundaka lagun bildu egin ziren, dinamika propio bat lortu genuen eta egituratu egin zen gure esku dago, eta hor oso importantea da, igual ez gabiltza milaka pertsonezari, baina sare bat oso garrantzitsua sortu zen gerora jende horrek eginduelako gure esku dago posibles. Urrengo ekitaldia ja galdeketak izan ziren, ez? Ta galdeketak bostolatu izan dira, oker espanago, heldu gara EAE eta heldu gara Nafarrora, eta hor guztira mugitu egindan eztabaida lortu dugu eramatea milioi bat pertsona bizi den Euskal Herriko esparrura, ez dela gitxi, uste dut. Eta era berean parte hartu dutenak modu aktiboan bozka emanez 420.000 lagun izan gara, eta antolakuntzan ibilidan jendea 10.000-tik gorako pertsona izan dira, ez? Eta gero badugu ia zein genuen gizakate erraldoi hori, 165.000 lagun, baina kuantitatiboki esan behar baldin badu arrakastarik handiena, gure esku dago gaur egun 420.000 lagun ditu prest, urrengo aroari aurre egiteko. Balorazio kuantitatibo hori, oso positiboa egiten duzu, gora berak ere izan dira, pixatokatzen zain niri gaur, pixate itzal hori ez galdetzea, doatza zauri txikitxoetan sartzea. Eta konparaziora, lehendabiziko gizakate horrek sekulako ilusioa piztu zuen, mugarri historikoak aipatu dituzu lehen, eta nago Euskal Herriko historia garaikidan badela, mugarri historiko bat, gero zer gertatu zen futbol zelaiekin, eta Angel Orze, ze irakurketa, zeit autokritiko, edo zer egiten duzuen. Futbol zelaiekin da esan duzu bezala, lehen ere, zezen plazarekin baita ere. Hori da. Hori ere ezken duen bete. Ze pasatu zen, lehen dizik urtean izan zen, ekintza bat nazionala. Eta guk esatek gendu nahu malgukia bezala zela, ez? Txikitik gora dihoa, eta gero, behin txapela Euskal Herri mailako bat egin da, berriz ere malgukia beraka jetxi bertzula, ez? Eta lehen dizik urtean izan zen nazionala, eta bigarren urtean asmoa zen herrialdeka jeistea. Eta herrialdeka bost hiriburutan zea planteatu zen. Eta etzan nola alako urtea izan. Urte elektorala izan zen, eta esate gauzua da, baina eske gala sentitu gendun, urte elektorala eta munizipalak, udaletakok, foru aldundikok eta Nafarroko gobernuko hauteskundeak zian. Eta lehen dizik urtean gure eskua zerbait lortu baren bazau zen, ordu arte elkarri begiratzen etzen jendea elkarlan baten jartzea, eta kohesionatzen hastea, eta elkarrana sustatzea, eta ilusioa sortzea, eta hauteskunde hori oso berezik izan zian. Zatio, oso giro traketsa sortu zen herrietan. Eta sortu zen ilusio eta giro hori erabat zapuztu okertu zen. Eta komunikatiboki ere ez genuen gaitasunik izan, hauteskunde horik irauntzuten bitarten, ekintza hundiura, erronka hundiura plazaratu alizateko behar zen bezala. Gaur dagune, esan dezakeguna, hiru aste lehenago, hauteskundeak ziren maiatzan bukaeran, hau zen ekainan 21-ean, eta hauteskunde bukatu, eta bilera urgentzizko bilera bat egin gendun, Eibarren, Elgoibarren, bertan bera usteko. Zatio ikusten genuen, ez ginela horrelako erronka suposatzen zuen erronka batek, ez ginela komunikatiboki gai izan, trasladatzeko herritara.
eta bertan antolatzen zabitzen, azpigituran zabitzen jendeek esaten zigun, ia behin gelditu ezkeo, ez bakendu nahiken, ekonomikoki izango zen zuloa, asko ze handigoa izango zala, azeroa zapaldu eta aurre egin baino ez da. Orduan, aurre egin gendun, eta ez ginuzten bete. Bien. Bost urte pasadie, eta esaten dugu, ze ondo errena bigarren pauson eman gendula. Eta ez orain. Zati, hortik asko ikasi gendun. Ikaragarri ikasi gendun. Eta nik usaten zait baita ere, hasi behar du beste modu bateare baloratzen gauzak. Hau da, 2015 urten, eragile bat, urte bete dauken eragile bat, batek esatea eta planteatzea, Euskal Herriko bost hiriburutan, egun berdinen, erabakitzeko eskubidearen ingurun, baten estadion, beste kalea, beste zezen plaza, eta beste ekestakin nun, bete berdikura eta Euskal Gizartere deialdi egitea, ambizi hori, ambizi horrek dauken balorea, oen digan ez dugu baloratu. Zergatik, pausoak fizikoki etortzen dira. Pausoak etortzen dira. Eta jendek piloa etortzen da. Asko ze zailagoa da gizarte baten, zera, dimensio mental hori, itxitako dimensio mental hori, aukeren eta ametxen dimensio mental hori, irikitzea. Eta olako kakotxarten, inozentzi olako kakotxarten, lotxagabe gizarte mugimendu bat tek esatea, hau egiteagoaz, balore eta ausardi guztikin, horregatik, seguraski, naiz da ez bete zezen plazak eta estadiok, horregatik seguraski, gogotsu hartu gendulako eta ausardi horrekin, gai izan ginen erronka hundigok botatzeko aurrera bidea, ez da. Orduan, guk esaten dugu eta ez da beti positibo egongo gehala, ez baizik eta daukeun dimensioa irabazte, hau da, guk herri bezala munduan leku bat eukinei balin badegu, edo ausardiaz eta ambizioz ez pausoak ematen, lehen bizi pentsatzen oasten geha, o ez du gure mundu honetan gure leku bilatuko. Orduan, hori da guretzako bidea, eta gure izan zen, guretzako ausardi hori eta aurre egitea, bueno, eta gaitasuna izan genuen, planteatu alizateko. Bai, eta 70.000 lagun galdeketen inguruan, alako bantzeko gogo eta egin beharko dut, eta berriro zauritxoan sartuko dut, hasieran indarra handia aukizuten, txikiak izanagatik, ilusio handia piztu zuten, hainbatek diote lehendabiziko hiriburura, indarrak pixka eta hitu eta iritsi dela, eta Donostian emaitzak ez direla izan bereziki ilusio nagarriak horren aitzinean zer, zelai? Galdeketena izan da prozesu zoragarri bat. Eta hain zuzen ere, estadioek eraman gintuzten horretara, eta koiunturak ere. Hori garrantzitsua da ere. Aurrera begira ere oso garrantzian dia daukalako zen momentutan planteatzen diren ekimenak, ez? Eta azaroen 9 egon ginen gu Katalunian, hemengo lagun askorekin, eta hor konturatu ginen galdeketen ekimena bera oso interesgarria zela balio zuelako zareak josteko. Eta eskualdez, eskualde gaur egun, Euskal Herriko eskualde gehienetan, eta galdeketak egin diren toki guztietan, eta zaiatu direnetan ere bai, zaretze lan hori eginda, ehundu egin dugu. Gizarteak jende diferenten artean lanean egon da. 48 udalerri, ez da? 48. Eta 48 eskualde hartzen baldin badituzu, ikusten duzu oso edapen zabala izan duela dinamikak. Ni bizinaz oso herri txikian, eta ni galdeketa egin baino lehenago, hirugarren olatuan egin genuen, oker ez banago, eta galdeketa egin baino lehenago, alderdi diferentetako jendeak ez zuen elkarrekin hitz egiten. Eta kanpoko jendeak, batzuk kanpotik etorritakoa gara herri horretara bizitzera, duela 10 urte, kanpotarra ginen eta beste batzuk herrikoak ziren. Eta harresiak, fizikoak eta mentalak piloak zeuden. Galdeketa eta gero hori guztia desagertu egin da. Eta askotan hitz egin dugun jendearekin, beraiek ere esaten dute. Oso garrantzitsuak izan ziren momentu horretan, sare hori eta gure filosofia hori zabaltzeko. Hau da, aniztasunen artean egin behar dela. Gero oso garrantzitsua izan zen bebai, nola planteatu genuen. Ikasi egin genuen katalanen aldetik. Katalanena, askozaz, simpleagoa izan zen antolak, eta askozaz voluntaristagoa, gureak protokolo batekin egin zion aurre. Protokolo horrek, Europar Kontseiluaren jarraibideak
jarraituta indako protokolo bada. Eta herri oso polita izan da ikustea, herri ze serio hartu izan duten protokolo ura betetzearena. Eta nola kazetari batzuk, galdeketa batzuetan, trampa egitera joanten saiatu diren toki batzuetara eta bestera aberia posibla zen bialdiz bozkatzea, eta gure sistema informatikoak ez dio utzi. Ordua, guk eskaini egin dugu, ariketa bat, herritar soilek daukagun baliabideekin, guk finantzatuta, guk antolatuta, erakunde publikoetako eraikinak ezin ziren erabili, beraz ez genituen erabili. Dana izan da herri ekimena, eta lortu egin dugu jendeak berme osoz, eta lasaitasun osoz, eta normalidade osoz erabakitzea. Orduan, balioa izugarria da. Gero datu kuantitatiboak, nik beti esaten dut, balorazioak ez dira bakarrik kuantitatiboak, baki kazetari asko gustatzen zaizula kuantitatiboak. Berehala ginen dugu balorazio kualitatiboa ere, lasai egon zelai. Baina kuantitatiboetan 220.000 lagunek bozka eman dute. Eta ez bakarrik eaen, Nafarroan ere bai. Eta Nafarroako herrietan ere ilusio handiz eta seriotasun handiz eta gainera oso ederra izan da ere, nola protokolo horretan herri bakoitzak erabaki duen zein galdera nahi dion jarri bere herritarrei. Ordan ikasi egin dugu erabakitzen eta jarri gara gainera alduntze ariketa bat izan da, ze Europan, Suitzan erabiltzen den protokolo bat, Europa mailan herri zibilizatuenak eta demokratenak erabiltzen dituzten jarri bidei guk aplikatu egin ditugu. Orduan, irutzen zait oso garrantzitsuak izan direla. Ba, hurrengo galdera, hain zuzen ere, zuk zeuk aurreratu duzu, izan ere, gure esku dago ekimenaren ekarpen kualitatibo ez galdetu nahi nizuen, Angel, ekarpeni garrantzitsuena zein? Ekarpeni garrantzitsuena? Bueno, bestekin bukatzeko. Baina ez... Pozten nau galdera hori entzuteak, baina zizu kasurik egin. Bai, ez, zertik, kontuatzen geha, zenbateko garrantzie dauken, hau da, gure referentzi propioak ez eukitzek eo ze sortzen duenez. Hau da, badago grupo komunikatibo bat, indarra hundi daukena herri honetan, nun arek esaten bali madu frakaso badala, gainerako gehienak, komunikabide gehienak, ardatz horren bueltan da bitzela, ez da. Ez geha gai, hau da, benetan baloratzeko zer sortzen nahi dan. Frantzien esango baligute, eo Alemanien, gizarteari dala antolatzen herri-zerri, eskualde, hiriburu-hiriburu, eztabaidak sustatzen zer nolako estadu izan behar duen Frantzik. Haidela, eztabaidak sustatzen ekonomikoki, juridikoki, bata beste. Haidela, galderak adosten, protokolo juridiko batzun herritarrak martxan. Haidea galdera adosten, eta haidea prozeso deliberatibo bat egiten erabaki arte. Eta Frantziko 20%ak parte hartzen dula modu eraginkor baten eta positibo baten aportatzen Frantzi mailan zer nolako estatu izan beharko luken. Hemendik esango genduke zer gizarte heldue, ze gizarte arduratxue, ze gizarte modelikoa, gai balimadie modu horretan aportatzeko estatu mailan, ez da? Hori eda gertatzen hemen. Gai batekin nun atzo, obegendun ez itzeitea kontu hortaz ondo emanei bagendun. Eta gaur, herritarra gaia demostratzen, zemateko gaitasuna daukagun, eozen gauzata ez itzein, adostu eta erabakitzeko. Elkar bizitza eta zitzeien da, zerbaiten ekarbizitza urratu balin badada, iraganen ez daulako jakin hori ondo gestionatzen, bizteralki edo erraietako kontu bat zan, eta zerbait egin balin badago da, razionalidadea jauzi egitea, horrek dun balorea da, netzako ikaragarria. Bakarrik, badago herri honetan grupo bat, nun haren ardatza gare egizaten balin badago, frakaso bat izan da, bat denak, haren titularraren inguruan dantza egiten duguna, ez da? Ez dut zuri esaten, ez da gutxi hoik, eh? Rol banak eta bat egin dugu lehen, eh? Bai, bai, bargi gera behi. Eta hori esan da, kaldera zan, beste zan. Horin ez dizute ginen.
galdetu dizutea kontu kuantitatiboa bazterrean utzirik, ikuspegi kualitatibo batetik zein izan den gure esku dago ekimenaren ekarpeni garrantzitsuena. Ba, niretzako hori, batetik, sortu ginenen, netzako sinismen bat genduken, sinistutak onden herri honetan, sensibilitate politiko ezberdinetako jendea ezin gendula elkarrekin pausurik eman. Eta sinismenak jarrera badakarki. Ba, esango jazu zetorkizun genduken herri honetan, jarrera horrekin. Eta bi, herritarrak ez genek igula zenbateko gaitasuna izan genezaken, eragiteko elkarrekin lanen hasten balin baginen. Hori zezan panorama hoen da bost urte. Eta katalanak ikusten genuzten, da ikusten genuen, katalanak arrokeri ipe, baina arrotasunez, pausoak emanala ikusiala sentituala jarrera bat barneratu dute. Eta jarrera hori izan, gure eskuago jarrera, protagonista bihurtzea. Bueno, ba, bost urte hauetan, egin deuna da, hoxe, pausoak eman, ikusi eta sentitu zenbateko gaitasuna dakagun eragiteko. Eta bost urteotan zerbait netzako balorik haundina daukena da herri honetan orain dela bosei urte bezala, ez bezala badago mugimentu bat eragile bat ambiziosoa. Bildurrik ez daukena zera, erronkak jartzeko garaien. Zati erronkak ez die bere egiturari begirako erronkak. Baizik da sinisten deulako herri honetan erronka die herri erronkak. Eta jartzen ditugunen da, interes komunai behi da. Eta ezinbestean elkarlana behartzen duten erronkak. Eta ez daukagu galtzeko bildurrik. Zer, zerbaitearako jaio balin bagain zan, desgastatzeko eta dena emateko. Hortako eta alik eta lehenago bukatzeko sortu ginen. Ambizio horrekin. Ez ga hauteskunde eta presentatzen. Bigarrena, badago gune bat orain, elkarlan gune bat. Zate, elkarlanaren kultura, jo, nik, hemen sartu aurretik, nik, asko da, egunotan esan dut, nik pentsatzen nune herritar bezala, ba, baina, bueno, Austria Olimpiada itzean arte, baina itzengo dute, eta atxuko die, aurra bida itzeken. Sukalde lan bat izanen. Sukalde lan bat egon, ba, kontuatzen zera, ez da hola. Eta ez da ho. Eta horre ze pentsatuen bat izu. Eta zema kostatzen den herri honetan interes komunak irudikatzen eragile ezberdinen arten. Eta ze oituta gauden diferentzi resaltatzen. Hoen dela, sortu ginenena hori izate gendun. Mundu mailan izango alitzeke txapelketa bat, egunkaritan izaten dena zazpi ezberdintasunak detektatzen, baina ez dakit lehen biziko, baina podiune, seguro, euskaldunen bat egin gozula. Ta, seitun diferentzi resaltatzen. Aldiz, esango baliguten ia antzekotasun nek dituzten bi argazki horien antzekotasunek zeintzu dien, ba, segura eski atzen gehiatuko binek ez, hori ez dugu landu. Orduan, elkarlan kultura hori, elkarrekin kultura hori badago, gure eskuak eskintzen du. Eta baita ere, Euskal Herri mailakoaz gain, gure eskuak jarri dion perspektibare da, Euskal Komunidade mailako eragile bate bada. Hau da, guk gure eskuak bere limitazio guztiekin, bost urte hauetan, hau da, aintzat hartu do eta lanketa bat egin du Hispar-Ameriketako euskaldunekin, Argentinakokin, Txilekokin, Uruguaikokin. Egin dituzte gizakatek mundu mailako diasporak. Egin dituzte ekitaldik urtero Argentinan, Zentrum Buenos Airesen, Buenos Aires Celebran, hau da, Casa Rosada eta Avenida de Mayoko hortan, gure eskudagok ekitaldi bat antolatzen du jaialdi hortan. Bertako Argentinarrak. Hau da, zergatik, gu oso serio hartzen dugu eiten egiana, gu mundun leku bat eukin egin dugu. Eta eukin egin dugu guk, egoista geha hortan, ez gure semea alabantzako, ez guk ikusin egin dugu. Eta horretarako, ezinbesten, ez bakarrik hemen elkarrekin haitu behar dugu, eta engranaje bat eta perfecto funtzionatu behar dugu. Hori ez da nahikoa. Baizik eta guri aliatu politikoak eukiezke, baina lehen dizi aliatu naturalak egon behar dute baitare engranaje hortan olioztatuta. Ba, gure eskuago bost urtetan bere limitazio guztikin, perspektiba hori eman dion dinamika bat sortu da, ez da? Danik osatu nahiko nuke, beste erabakitzeko eskubiari dagokionez, guk
batetik, zabaldu dugu, normalizatu dugu eztabaida hori, azaldu egin dugu zer dan erabakitzeko eskubidea, zergatik esaten dugun demokrazian sakontzea dela, eta ze beharra dagoen, eta ze kultura eskatzen duen horrelako ariketa batek, hori gu ere konturatu gara, gizakateak baino galdeketekin, ze nolako zailtasunak dauden, gu bezala pentsatzen ez duen pertsonekin hitz egiteko orduan, adostasunak lortzeko orduan, gure artean bi maksima egon dira. Ez dago ezinezkorik eta ezin da azerretu elkarrekin. Zergatik indarra galtzen dugulako azerre hori konpontzen. Orduan jarrera batzuk daude lotuta kulturaren, erabakitzeko kulturarekin. Eta gainera, lehen Angeleko sondo esan duenez, guk eztabaida arrazionalizatu egiteaz gain, egin duguna da irudikatu zeintzuk diren erabakitzeko behar ditugun ekintzak. Ardatzak zeintzuk diren, badakigu ehundu egin behar dugula, badakigu adostu egin behar dugula, eta badakigu erabaki egin behar dugula. Egia da, gure ibilbide horri hori, izan dela, ardatz bakoitza izan duela bere dinamika, ehuntzeko erabilitugu mainguruak, itzaldiak, kultura demokratikoaren inguruko erreflexio eta eztabaida guzti horiek sustatzea. Adostearen inguruan egonda galdeketak eta galdeketen prozesu oso guztia. Eta hor konturatu gara horrek ze eskatzen duen. Adostearen barruan ere eta guk horretan parte sentitzen gara, Eskolege Biltzarrean gaur egun dagoen akordioa, autogobernuaren gaurkotzeko akordio hori adostearik eta bat izan da, alderdiena, instituzionala. Eta guk uste dugu, guk sustatutako lanari esker, 2019 arrazoi bildu genituelako erabakitzeko eta gai izan ginelako iazko gizakatean, horiek gure erakundetara, Eskolege Biltzarra, Nafarroko Gortetara, Nafarroko Parlamentoetara, eta iparralde baterarekin ere konpartitu nahi izan dugu. Hori guztiak jarri dugu eta esan dugu adosteko beharra ere hor arrazoiak eta zergatiak bat behitugula. Eta erabakitza. Erabakitza da, daukagun, gure bilbide horrian hirugarren ardatza eta horretan galdeketak egon dira. Orain, erronkak, gero galdetuko dizkidazu. Gero mintzatuko gara horretaz, bai, eskertuko nizueke, horren denborari begira, ari nintzaion, eta ea erantzun laburxeagoak ematerik daukagun, eskertuko nizueke. Bueno, lanaren alde bat, aipatu dugu, zuen lanaren alde bat, herritarren ahalduntzea bultzatzea, elkarlana, adostasuna, beste alde bat izan da, orain txaipatu duzuena, ez da, eragile politikoekin, alderdi politikoekin ere, lan egitea, zure inozentzia urratua aipatu duzu, Angel, kanpotik uste zenuela hor, nolaiteko sukalde lana bazela. Bueno, barrutik ezagututa gero, itxaropenik, bai? Bai. Zatio, nire, hau da, gauza galdatzearen bermean edatzeko herritarren jarreran oinarritzen dalako. Hau da, gure ordezkari politikoak ez da inundik etorri. Gure ordezkaria dira. Eta gizarte honen jarrearen isla da izaten da askotan, ez da. Gu gure esku hau bezala sortu ginen 2013 urten errezelo pilo bat zauden alderdi politikoen artean. Zatik, gai hau, zeon mai baten nun alderdi politikoa zauden mai horren inguruan. 2013 urtean gizarte movimentua sortzen da ambizio horrekin, eta esaitzen da maien, eta esaten da guk ere landu nahi degun gai hau. Eta bueno, normala da errezeloak sortzea, eta guztien gan zeon errezeloa. Eta hok, ze guri etorkote die, guri kritikatzea hoz, eta guk esan gendun baitare, sortzen ginela kultura politiko berri bat egiteko askok esaten dute hori, baina guk 5 urte ondoren, esan dezakegu, esan baino izana ez, guk ez dugu inor, gutaz askok itzein dute, gure esku gautaz, baloratu dute, kritikatu dute, epaitu dute, ondo eta gaizki, oso ondo iruditzen zaigu. Gure esku gau publikoak ez du inotaz ez erresan. Pribatuki pila bat egon da, eragile iriki duten guztiekin. Bakoitzegen urten 2-3 aldiz. Eta denei esan diegu gure planteamentuk, baina gu publikoki inor ez dugu kritikatu. Pentsatu zazu, gauza el mundu alrebes emategu ez da. Hau da, ikaragarri da. Hau da, ordezkarik gu epaitzen eta zaizer, eta guk ez dugu esan batek zer inbertzun, zerretzun inberta. Hor, nabari da, ardura zemateko arduratxu sortu zen gure esku dago.
Ze fokoa ez dugu kanpora jarri, fokoa barrura begira jarri genuen. Sinisten degulako, herri honetan jarrera hori barrenatzen dugun momentun, hori izeladatuko dela herri honen ordezkaritza maila guztietara. Orduan, konfiantza alderdi politikoetan? Ba, konfiantza dauket alderdi politikoetan, lehen da bizi konfiantza dauketelako gure herritarrengan. Ederki, Angelek esan du, ateak ireki dizkiguten guziekin izan gara, alderdi konstituzionalisten artean, salbuespen bat izan da, askotan aipatu ez dena, lehen horre prestatzen ari ginela, atera da kontua zelai. Bai, salbuespen hori UPN izan da. Egia da ere legebiltzarkide hori euskalduna zela. Eta, Iñaki Iriarte. Eta, ba, egia zateko oso aukera polita izan genuen, oso gustora egon ginen, eta izan dugu harreman berarekin behin baina gehiagotan, eta aukera izan dugu esplikatzeko eta gure esku dagoren proposamenak helarazteko. Beste alderdiekin, ba, guk urtero gonbidapenak bidaltzen ditugu, gonbidapenak edo bilera eskaerak bidaltzen ditugu, eta alderdi sozialistarekin eta alderdi popularekin ba, ez da posible izan. Uste dugu posible izango dela. Ez dugu etxitzen eta uste dugu aro berrian ziur gaude izango garela, baina orain arte ez da posible izan. Honek lurraldetasunarekin nola baiteko harremana badu, foru erkidegoa, Nafarroan gertatu baitzen salbuespen hau, eta lurraldetasunari begira zalantzak eragin zituen zenbait sektoretan, zuen azken giza katea, besteak beste foru erkidegoa etzuelako zeharkatzen. Espainia bat eta zati ezina, Euskal Herria, zatigarria, Angel? Gure esku sortu zanen, klabe asko, berrikuntza asko zeuden. Eta nik uste dut gerora ikusi diela. Hau da, hemengo oinarri da herritarren borondatea. Hemen ez dago organo gorenik, hau da, hemen herritarrak borondatea balen badaukago, dago dinamika. Bestela ez dago. Hau da, 2014-2014 egin duen gizakate bat. 2014 ja, gizakate horrek lagundu zion zelei esan duen bezala, antolatzen eremu ezberdinetan. Eta antolatu zen, Ego Euskal Herriko lau herrialdetan. Eta iparraldean kontaktu bat o bi baginduzken, baino ez zeon antolaketaik. 2015 erronka plazaratzeko hiriburutakoa gure eskuagok plazaratu zion lau hiriburutan izango zala. Hau da, 2014 azaron gure eskuago esan zuen lau hiriburutan. Eta kritika jaso genuzten. Oain ahaztu zate, iparraldeetaz ahaztu zate eta zakizte eta bakizzer. Eta esaten, no, ezkea ondo esplikau. Ezke, gu ezkea inor. Hau da, iparraldeko herritarra die ezinbestekok Baionan zerbait egiteko. Ja, parakaidistan kontue bukatu da. Bukatu da. Hau da, bertako herritarrak ezinbestekoa die horri ertzeko. Zer suposatuzun zintzotasun horrek aulezi hori erakustek? Bandik lau hilabetera, iparraldean, herri baten, elkartu ginen, 100 piko lagun elkartu ziren, deitu ziguten, eta ez guri, beraiei aurpegi bata beste bidea jarri ziren da, bueno, ba, oguk egiten deu, o ez da ingo, ba, klaro, ba, hori. Eta Baionare egintzan. Guk azkeneko gizakaten, denetan bezala, egon ginen iparraldean, egon ginen Nafarroan, egon ginen, EAen, eta eragile pila batekin. Eta Nafarroko eragile askok ez zuten ikusten interesgarri gizakate horrek eragitea, adibidez. Eta iparraldean ere oso urrut ikusten zuten. Guk gaur esan dezakegu, bueno, ja bukera da gurea, eta esan dezakegu publikoki, orain arte ez dugu esan, baino guk ginen nahi gendunak Nafarroa iritsi eta egun berdina Nafarroan eta Baionan eragin. Zer, azken finean, egie da, autogobernun ponentzi eta Gasteizen bukatze honek, momentu honetan, Euskal Herrik hiru eremu administratibo baldin baditu, momentu honetan partida potente bat instituzionalki ematen nahi da, Gasteizen. Eta dudik ez dugu egiten, oain hor indarra jartzeko garai ezala, eta horrek eragin gozula beste eremuetan. Iparralden, instituzionaldeko manifestazioetan, ni izan naiz, baitare. Hau da, ikusten gendun, etzala Euskal Herriari ikuspegi horrekin begiratuta naiz dagun nahi izan gizakate handiko bat, Nafarroko eragile asko ez zuten interesante iritu
eta iparralden ere ez, eta horregatik egintzan, Gasteizen bukatzea. Baino irakurketan ikusten dut horri buelta eman zitzaiola, eta herritar asko ikusi zutela, momentu honetan partida, Gasteizen jolastea, garrantzitsu ezala, baita iparraldearen zat, eta baita Nafarroaren zat, ez da. Geografia zari garela, zelai, Kataluniako bidearen garapenak, zein enean baldintzatu du, sei urteotan Euskal bidearen garapena, izan ere, hasieran bazirudien aldeko haizea botatzen zigula, baina gero Moldarraldi errepresiboa, estatuarena, heldu zelarik, jada, etzegoen horren argi, alde edo kontra egiten ote zuen. Guk Kataluniatik asko ikasi dugu, eta bai galdeketen inguruan, eta bai urriaren bateko azaroak 9 eta urriaren bateko antolaketan. Eta iruditzen zaigu, guk ez du konpartitzen jendeak esaten duenean, Kataluniarena beldurgarria da, usatu edo atzerako eragina daukala, ez? Guri iruditzen zaigu, Kataluniak erakutsi egin duela, zer egin behar den legezko bide bat egon dadin erabakitzeko. Eta erabaki daitekela, demokrazian erabaki behar da edo zer gauzez, baita independentziari buruz ere bai. Eta gaur egun egia da errepresioa egon dala, baina katalanen aldetik beti egon da, eta holtza hau ere horren lekuko da, beti egon dira adostasunaren alde eta erakutsi egin dute, hain zuzen ere lehen aipatzen genuen ibilbide horretan, erabakitzeko eskubideak jorratu behar dituen urratsak. Urratsak badakigu gaur egun referendum batek zen olako bide egin behar duen. Orain, egia da, behar dela beste aldean, behar dela estatuan ere bai, beste adostasun bat. Eta hori etzan izan posible jostea edo jorratzea. Baina Kataluniaren saio bat izan da. Inoiz herri honetan egin nahi baldin bada, badakigu erreferendum bat egongo dela, badakigu herritarrak aktibo parte hartu behar dugula, badakigu lege bat egon beharko dela, transizioko legeo bat egon beharko dela, eta badakigu, eta hori da, igual azkenengo irakaspena edo, estatuarekin ere adostasun batera heldu behar dela. Baina jarrerak katalanen aldetik beti izan dira, ikusi duanagatik eta bereekin harreman hurbil eduki dugu, beti izan da eraikitzekoa. Eta momentu batean, bai egia da egin zutela ekintza desobedientziaren aldeko ekintza bat, edo demokrazian sakontzaren ariketa bat, segure ustez, boskatzea ezin daiteke izan delitu demokrazian. Eta horrek ezin du demokrata bat usatu. Zailtasunak izango dituela bidean, bai, agian ez dugulako Espainiako estatuan kultura demokratikoa ez dalako berdina lurralde esparru guztietan. Baina horrek eraman beharko gintuen gogo eta egitera gehiago, erreflexionatzera gehiago eta ez atzera egiteko. Ze orain, erabakitzeko eskubidez da arazo bakarra Espainian. Vox dago, beste arazo batzuk daude, eta demokrazian ez sakontzearen aurrean Kataluniak jarri duen galdera da zer egingo dugu. Aurre egin edo atzera egingo dugu, eta herri honek, eta Espainiak berak bera, lortu dituen aurrera pausuak demokrazian sakontzeko prest dago amore emateko? Katalanek erakutsi dutela, ezetz. Eta nik uste dut, guk zentzu horretan ere ikasi egin dugu, gu ere ez gaude prest amore emateko. Trinko egi edo serio egi ez dute garen ari, nire neurgailua edo termometroa, Angelen Irribarrea, orain jabetu naiz Irribarrea galdua zuela, eta hori oso gutxitan gertatzen da, Angel. Akaso, kontu pertsonalaz ere mintza gaitezke, nondik indarra zer gosaltzen duzuzuk Irribarre horren indartxo egiteko? Bueno, guk ez denetik izaten dugu, dudik ez dauki. Ez da, izan, zego saltzera, izalgo gazta egin honioko propanda bizkat, igual, baina bestela ez dago elikagaien. Nik usten dut, hau oso kutsagarri dela, eta energia negatiboa kutsatzen da eta positiboare, bai. Eta nahi tokatu izan zaite zorionez, herri-zerri ibiltzea itzaldi ematen eta parte hartzen, eta nahi izaten zaten,
ustu ingoztea, ez da, nik esaten ustu, nik bete egiten naiz. Hau da, sintoni berdinen gaudela sentitzea jende askok, horrek ametsak haunditu egiten ditu. Eta ikusten duzu, zu norbeak bere kasa egin dezakena, baina aratago iritsi zintezkela taldean, ba horrek ilusio horrek postu egiten du. Ilusioa da. Lehendabiziko itzaldian, bigarrenean, hirugarrenean, baina 2222 daramatzazunean zer zelai, nola eraman duzu hori, nekerik somatu alduzue? Neke fizikoa batzutan, bai, nigo goratzen dut lehenengo gizakatea eta gero 10 egunetan lo geratzen nintzela edo zintxokotan. Baina nekea ez, eta niretzat oso bide esperientzia polita, Angelekin guztiz bat nator, asko ikasi, egin dudala nik pertsonalki, asko etxean semealabei ere nik uste dut haiek ere asko ikasi dutela, ze batzutan ez da irakatsi behar hitzeekin, ez? Hitza batzutan irakaspena da, baina jendeak ikusten duenean ze konpromisoa hartzen duzun gai baten inguruan, ze ilusioa eta ze itxaropena hartzen duzun. Familia osoa engaiatu duzula, aita, semea, alabak, denak. Aita engantzatuta zegoen aspaldi, eta bai, semea, alabak, bai, baina, eta bakoitzak bere neurrian, ez danak berdin. Baina, ni beti ikusi dut etxean konpromiso handia, ba, Euskal Herrian alde eta gauza justuen alde, igual familia galtzaile garelako eta horrek ere igual markatu egin gaitu, baina galtzaile dino gerra garaiko galtzaile horietako batez. Baina nik uste dut ikustea herrietan gaur ere ikustea ba gu entzutera etorri dela jendea eta ziratik dauzenak. Ba, autobusean goratzen du, lakuatik etortzen ginen hor, txutxu mutxuka, eta ba, hemen dagoen bat, eta biok, ez? Ba, izan da oso osaberatza. Ni benetan sinisten dut, esaten duzuena. Zaten dut, oso ederra izan behar da. Baina kontxo. Itzaldi baten ondotik beti da gauza bera, esan edote baso herria eta gazta pixka bat, eta ziztor pixka bat, eta kaso astean alako 4-5 egiten dituzunean, eta gainera trago herria edan eta gero beti elkarrizketa berdina direnean, zenbaitetan gogorra eginen da, behintzat ez dakit, kolesterola, zerbait igoko zitzaizun, Angel, edo trigliceridoak, ez dakit zer, ez? Bai, baina horri den neurri hartu hartza jo. Zoritxarrez, neurri hartzen diogu, ni behintzet, pasatuta gero, hasten gai ikasten, baina bai, olako gai izaten dira bai. Bueno, eta azkunde prozesuanen ondotik, zelai, bozera mailetza uzten duzuenean, hilaren 31an, zer egiteko asmoa, alor ezagit pertsonal, profesionalean? Ba, bueno, ni lege kontutan ibiltzen naz. Jarelaria zara. Bai. Orain lan ez aldatu dut, eta orain Eusko Legebiltzarrean nabil, lanian. Eta, bueno, ba, esperientzia horretan, ba, jarraituko dugu gure demokrazia sakontzen eta gure filosofiak egiten. Hala ere, guk ez dugu usten, bozera mailetza gu lekukoa pasatuko dugu. Hemen badaude pertsona batzuk hartuko dutela, eta oso ondo eta oso dotore hain dutenak. Bai, ez ditugu izenak aipatuko. Iaia primizia da, esan dute, begiratzen azizkero. Baina bai, utzi baino egingo duguna da babestu eta lagundu aliketa. Nik batez ere kontu pertsonalez ari nintzen, gero horretara ere iritsiko gara. Bai, hori, printzipioz lanean jarraitu eta besterik ez. Zelaik esan digu, familian lortu duela, bueno, engaiatzea seme alabak, okerrezpa naiz, urte batzuk gehiago dauzkate zurek, baino, 7-11, zure alabek? 7-11, bai. Urte horiekin, iaia tratu txarra litzateke, engaiatzea alakoetan. Ezagutzen zaituztete, nola uztartu duzue, txantxak aparte, alako bi alaba txikirekin, bizitza pertsonala eta engaiamendua edo militantzia, nola uztartu duzue? Ondo, esan nahi dute, nik 4 urte ematen ditut esteen zin. Aurretik, okerragoa zan, igual, zatio, lana zendun, eta... Bi urtez lana eta militantzia, ez da? Bai, eta aurretik nazio mundua, eta lana utzi nun, nuen dela 4 urte, ez den zin, onain, hasiko naiz berriz.
Orduan, ba, bueno, ba, aldan bezala. Eta seguru aski gehienetan bezala, ba, norbeai denburak kentuz. Ba, militante lana hori, militante izatearen ondoriotako bat izango da, seguru aski. Eta orain bozera mailetza uzteko erabakian berehala sartuko gara gogoeta kolektiboan. Baina pertsonaletik ere izan da, zelai, zenoia neke bat eta behar bat esateko, bueno, beste norbaitek hartu beharko du lekukoa. Hau gure esku dago aipatu genuen, aro berri bat atera hasi behar zela eta komeni izala bozera mailetza ere berritzea. Hain zuzene demokrazian sakontzeak hori eskatzen duelako ere, praktika berriak ere jartzea. Eta orduan, konbentzimentuz egiten genuen gogoeta bazan. Gero egia da, prezipitatu egin zala, ba, lan kontuak direla eta nik aldaketa, lan berria, eta orduan ba, ba, egokia goa ikusi zan ba, aurreatzea pixka bat. Baina, bueno, hemen egonda jendeak bete egin duela gurea ere batzutan kolektiboa izan da, bozera mailetza guk egin dugu batzutan gehienez, baina beste pertsona batzuk ere egon dira, agertu dira, dotore egin dute, eta filosofia hori da, apur bat. Guazen batzuk hartu behar dute ardura hori, edo zera lan hori, baina dago gaude ondoan, eta batzutan hartu behar baldin bada, ordezkatu behar baldin bada, ba prest egon behar dugu horretarako ere bai. Horre, esaten duzu, ziklo bat amaitu dela, agortu egin dela. Gaur irakurri dituen elkarrizketa horietako batean, kazetari batek zioen, ea porrot baten aitortza dagoen horren gibelean, edo zergatik amaitu den zikloa. Zer diozu, Angel? Bueno, bizitza da ziklikoa da, eta etapak ditu. Guk etapa hontan gure zeregin bat genduken. Eta gu zeregin horrekin oso gustora gaude. Gu ez bozera maila bezala, baizik dinamika bezala. Eztabaida bat hor dago, herritarra sostengatuta, badago mugimendu bat, badago konplizitate bat, badago gaitasun bat, asko ikasi dugu. Etapa hori bukatu da. Bukatu da etapa berri bat hasi ahal izateko. Hau da, etapa berri bat iriki ahal izatea hori gauza hondie da. Eta dinamika honek, etapa berri bat irikitzeko atean dago, ez da. Eta bozera maiena anekdotikoa da. Zergatik gure eskuagon guk ardura hori hartu genuen. Baina, karo, 218.000, 248 lagun ez dihoazte bozkatzea, milioi bateko biziten eremu baten, jendek ardura ezberdinek hartzen ez baditu. Gure anekdotikoa da. Eta gu aurre hemen gaude, bueno, ba, komunikatiboki ere, horrek balio dezala, dinamikarako, baino idazkari aldaketak gondia. Diruzaina ez da aldaketa gondia, baino etorriko da. Eta herri askotan aldaketak izan dira arduraz aldaketa. Zerbait baldin bada gure eskuago, hau da, indartxu izan barra baino da, arrobi bat sortu dalako. Eta ia edozein atzera behiratu eta jendea dagolako, atzera ez, alde menera behiratu eta jendea dagolako ardura hori hartzeko prest. Orduan, hori ezer dramatiko izan partez da oso aberasgarria, oso positiua eta sanoa. Digresiotxo bat, kazetariak aipatu ditut, eta ari ginen duela gutxi zuen esperientzia pertsonalaz eta zer ikasi duzuen ibilbide honetan, zer moduzkoa izan da esperientzia kazetariekin, ez da arraza izaten, ez da? Bai, niretzat gauza berria zen, eta ba, bi kazetari mota ikusi ditut, ez? Batzuk oso konplizitate handikoak, ideiarekin eta proiektuarekin, eta asko lagundu eta asko irakatzi egin digutenak. Eta beste batzuk, ba, gizarten dagoen mesfidantza hori ba, zabaltzen zutenak, ze guk nik beti ulertu dut kazetariek zorrotzak izan behar zaretela eta kritika eta gure diskurtsoaren sendotasunen neurtu egin behar dela, ez? Baina beste batzutan, ba ni ere bai apur bat harrituta, gaina lagun batek esan zidan, ezin niola aurre kontra egin kazetariari. Behin egun baten esan, ba ez da egia, ba ezin omen da esan olakorik kazetari bati, ez? Baina bai konturatu naiz, danok behar dugula demokrazia kultura horretan sakondu,
Nik uste dut, ez dakigula zer dan, oso ondo zer dan demokrazia. Asko hitz egiten dela, baina gutxi dakigula benetan zer suposatzen duen, eta historian ere nola, zen nolako aurrera pausoak lortu dien, zergatik, eta horren inguruan sakontze egitzi dagoela, eta erabakitzeko eskubidean inguruan, eta demokraziaren kontzeptu filosofikoaren inguruan, eta dauden munduan, dauden eztabaiden inguruan, izango nuke kazetaritzan, zuzenbidean asko ikusten dut, utxune hori, baina kazetaritzan ere... Bai, ba, handia, beharra. Nien naiz bat ere korporatibista, beraz, esazu lazai. Angel, bueno, irudipena daukat, irakurketa maltzurrak ere egin direla, zenbait edabidetatik, arestian aipatu duzu baten bat, eta irudipena daukat alaber, azken aldi honetan akaso ugariagoak izan direla irakurketa maltzur samar horiek, zer dela kausa? Bueno, ba, segurazki horlako movimentu baten gaitasuna ikustera iritsi dielako. Hasiera baten igual, holako dinamika bat igual ez zioten kasa hondirik egiten. Eta bost urte pasadera, hau da, hasiera baten orain esaten dute kazetari horik edo talde horrek arrakasta urtea izan zala 2014en gizakata eta da beste. Baina garai hartan ez ziguten kasoik egin. Eta orain kaso egiten digute frakaso gaudela dioten horretan, ez da. Ba, segurazki aurrekoa etzan hainbestekoa izango ez dara, eta oingo frakaso ez da hainbestekoa izango. Nik usten dut, hau etzeola, oen dela 6 urte, horrako movimentu bat, ikusi dute herritarra ze gaitasuna izan genezaken, ia gauzak horra laketa bat dago, transizio bat izan da. Hau da, herritarrak horrelako gai baten inguruan implikatzen hastea eta horrelako protagonismoa eskatuz da, eragiteko gaitasuna izatea eta katalanekin, eskoziarrekin, bestekin, da ez da izenekin horrelako gaitasuna izatea antolatzeko, ba, igual batzu ditzei interesatzen, guri bain oski. Eta hor dut, ba, nik usten dut horti dihoala. Zer, hainbeste titular frakaso ondoren, biun segidan, egunkari batek jarri zigun bezala, ba horrek bixat txirriatu jendu ez da. Psikoanalizablea ezote den, ez? Edo psikoanalizagarria ezote den. Zelai badakit, ziklo berriaz askorik ez dira zuela aurreratuko, martxoaren 31an, eledun bezala azken ekitaldi hori daukazuelako, horre ginen duzu elekuko aldaketa, eta horra azalduko dituzue, azaldu beharrekoak, ziklo horren nondik norakoen inguruan, baina zer eskatuko zeniokete ziklo berri hori? Ba, nik eskatuko nioke ibilbide horria gure esku dagok erabakitzeko eskubideari gauzatzeari begira ezarri dituen hiru aditzoiek, ehundu, adostu eta erabaki, ibilbide logiko eta sinkronizatu batean egotea. Eta ez aipatzen genuen aspaldi ez, erabakitzeko eskubidea horren garrantzitsua da, ezin dela soilik alderdi politikoen esku egon, baina ezin da soilik ere gure esku dagoren esku egon. Hau da, euskal gizartearen behar bat, nahi baldin badu gaitasuna izan, 21. mendean ditugun erronkak ez diela makalak, hoien inguruko tresna eraginkorrak nahi baldin baditugu, ba, behar ditugu tresna eraginkorrak erabakitzeko gauza horietaz guztietaz, eta nola ez, gure estatu politikoaz. Orduan, nik uste dut, lortu behar ditugula, hiru aditz horiek, ibilbide logiko eta sinkronizatu batean ba, ardaztea. Iruzkinik, zelairen azalpen honi? Bueno, horri gehituko nioke, nik eskatu ez dut ezer ingo, bezik eta hori, lortu behar daukegu, esken ibiltza alperri da. Nik usten dut, gai izan behar degula, Euskal Herrian hiru erabaki gune ezberdinetan sintoni bat bada, eta sintoni hori sinkronizatu beharko genduke. Eta gai izan beharko genduke, oinarri komun bat jartzea Euskal Herri tar guztik bizitien eremu honetan. Eta hori lortu gali izateko ezinbestean, elkarlan handi bat egin beharko genduke Euskal Herriko eragile asko eta askon arten,
zergatik zerbait balin badaukago norabide hortan pausoak emateko da arrazoiak. Gizakatean, azkeneko gizakatean ezkendun ez zigun arrazoi batek bakarrik batu, 2019 arrazoik batu egintuzten. Eta arrazoi horik azaldaratu ziren eragile ezberdin eta herritar ezberdinen arrazoiak ziren. Bueno, ba, guzti hoien arteko lanketa bat egin beharko gendukela, iruditzen zen momentu honetan beste eszenario batera pasatzeko. Eta aldarrikapen horik gauzatu alizateko ezinbestean behar ditugun tresna demokratikoak gure ganatu eta legeztatzeko. Oklok itzaldia gara, izan ere gure eskaletaren arabera 8:15 eman behar genion hitza publikoari, eta nire erlojuaren arabera 8:15 dira, hau oso zaila da, irudituko zaizu oso erraza dela, baina jario hau duten misolaskiderekin ez da batera erraza. Beraz, txantxak alde batera utzita, orain daukazu aukera, nahi izan ezkero, bai Angeli, baita Zelairi ere zuen galderak egiteko. Kalderarik. Ez dago galderarik. 3, 2, 1. Bueno, bani badut beste. Bai, behira. Ederki. Zelitik abituko diuk, berak lan egin duen ez bizkarrean, nola ikusten du egora, ba, politikaren artean, ba, gure dago, ba, ni harrituta geratu naz, lan toki berrian, ni lege jaurlaritzan eman ditut urte asko lanean, eta politikarekin dagoen harremana mota batekoa da. Eta gero funtzionario bezala orain legebiltzarrean nago, baina harreman handiagoa daukat talde guztiekin, eta politikariekin ez, ja bakarrik teknikoekin ez. Eta konturatu naz, eta esango nuke gainera lehen legealdia dala, hori gertatzen dela, beraien artean adostasunerako joera handia dagoela. Eta guk uste baino gehiago, eta gero eta garrantzi handiago ematen diotela adostasunak lantzeari. Bai ikusten da, bai ikusten da, kanpotik esaten dut, ze izan da nire lehenengo impresioa, horrelako erakunde batean, asko falta dela. Asko falta dela lortzeko guk nahi dugun kultura demokratiko hori, eztabaida deliberatibo horiek gai izatea, pedagogia gehiago egin beharko lukete beraiek dituzten ideien inguruan, ez? Askotan gelditzen direlako oso agerraldi interesgarriak entzuten dira, oso gai interesgarriak lantzen dituzte, baina gelditzen dira hor itxita, ez? Eta hain zuzen ere gainera ba, adituak ari dira hitz egiten, legebiltzarrak izan behar dira irekiagoak, egon gara duela gitzi Galesen, legebiltzar talde batekin, eta Cardiffen dagoen legebiltzarra, bueno, badian dago, toki zoragarri batean, eraikinare oso polita da, eta bertan kafetegira herritarrak sartu egiten dira. Eta liburutegira, eta beste kontzeptu batekin antolatuta daude hango legebiltzarrak, ez? Orduan, ikusten da, badagoela aldaketa bat, transizio egoera batean gaudela, eta ikusten dira alderdiek jadanik adosteko behar hori ere beraien artean ikusten dutela, baina ikusten dira ere oraindik ba, asko falta dela. Eta gure gaiari dagokionez, ba, nik esango nukena da akordio, ekaineko akordio, ustaileko akordio hori oso garrantzitsua dela. 164aren ordezkaritza dauka gaur egun legebiltzarrean. Eta atal baten, eskubideen ataletan, 164a dagoela ordezkatuta. Osa, oso gehiengo zabalak dituzte. Gero politika komplikatua da, koiunturak, orain 28an zer gertatzen dan, beldurra asko dago, eskumarekin atzera pausoak emangote diren, edo ez, eta nik ere ondo ulertzen dut, ez iruditzen erresa denik beraien lana, eh? Ze beraiek ordezkatu egiten dituzte, askotan beraien artean adostasunak errezago lortuko lituzkete, baina gero ba, beraiek ordezkatzen dituzten interesak, ba ez dira hain errez, ez? Paper batera ekartzen.
Baina nik bai ikusten dut beraien arteko harremana beste legealdi batzuetan ikusi duena baino hobea dela, naturalagoa dela, hein hande batean, baina ni herritar bezala oraindik ere iruditzen zait falta dela. Indar politiko zehatzak ez dituzuen ez kritikatzen, ez dizu galdetuko zer nolako ekarpenak egin dituen PPek izendaturiko aholkulari nafarra Jaime Ignacio del Burgo. Korrutziko dugu kontua, ez da galdera bat, besterik gabe halako aipu bat. Ez da galdera gehiago dagoen, nik bat behintzat utzi dut amaierarako, bazpa ere, beraz nahi zuen bezala. Bada, baten bat, inor ez da animatzen, bueno, ez, zuk zeuk orain txaipatu duzu eta itzartua geneukan itzaldiaren amaierarako biztan da Europatik eta Espainiatik eskuin mutur oldarraldia datorrela edo eskuin muturraren oldarraldi autoritarioa datorrela horren aitzinean, zer izan daiteke azken galdera? Horren aitzinean, nik uste haize bolada ezberdinak aprobatxatu daitezkela. Ba, haize demokratikok eta bai haize antidemokratikok. Eta momentu honetan haize antidemokratiko hori, autoritarismo, autoritarista horiek ere aprobetxatu genitzazke, herri bezala kohesionatzeko balore demokratikoetan gizarte hau. Eta koltsoi demokratiko hori handitzeko. Koltsoi demokratiko hori handitzeko. Badakigu zerratorren. Orduan, edo indartzen geha, batzen geha, eta zatio, serioa da. Eta beste elebatzen dugu gizarte hau, eta habitat bat sortzen dugu kulturalki demokrazian gehiago sakondutako eta baloreak gehiago barrenatutako gizarte bat, edo arrasatutzen du kultura horrek, arrasatzen nahi den, Europako eremu ezberdinek arrasatzen nahi den bezala. Orduan, ia babesleku bat sortu behar dugu, eredu bat sortu nahi balen badugu, babesleku bat sortu behar dugu, eta hori elkarrekin egin behar dugu. Eta historikoak askotan aipatzen da. Baina hemen gaude garai baten nun pilatu degun ibilbide handi bat, ez gure eskuagok. Eta herri bezala, ibilbide bat pilatu dugu. Eta gaude momentu baten nun igual eztabaida, olako eztabaidak etzian ematen orain dela 10 urte. Seriotasun badago. Hau da, Europa ez inok ez dakiz zer izango da hemendik 20 urtea. Eta ikusi indeu, hain dela, 2014an erreferendun bat. Ikusi indeu. Eta besat ikusi ingo dugu. Eta presatu inbar dugu. Eta Kataluniare hor dago. Eta ez da bukatu Kataluniakoa. Segurazki hasten ari da. Eta hau ez da bakarrik Espainiako arazo bat. Ez Katalanak ez dute arazorik. Arazo dute, Estatu Espainolak du nola enkajatzen den demokrazian. Baina baita ere Europa du arazo bat. Eta nik usten dut hori aztertzen ongo diala irutzen zait. Zatio, Europa ezin da eraiki, Europako azkeneko kideak daudenak dia gerra odoltsu eta oso txar batzun ondoren eta fosa komun asko eta odol jario askoren ondoren hor parte hartu duten herrik daude orain Europako batasunean. Serbia, Kosovo, Montenegro eta bata beste. Bueno, herri horiek, nazio horiek modu horretan bada ere Europa zentroan Europako kide baldin badia, Europak euki behar du 21. mendean, herritarren borondatekin, demokrazian, pazifikoki eta modu horretara herritarren borondatearen gainean eraikitako herrien babesa eman behar du Europak. Beraz, hemen da karta jokatzeko garaia, edo balantzako leku baten jolasten dugu besten. Eta gu jokatzen duguna da demokrazian iruditzen zaigulago etorkizuna hortik joan behar dula. Eta ikusiko dugu, baina claro, apostu gehiago garaia da, ez da garaia epelkeritarako, ez da inundik ere. Hau da, edo apostu egiten da alde baten o besten, baina alde baten egiten baldin bada, demokrazia egiten baldin bada, egin behar da fuerte. Eta orain da apostu egiteko garaia. Eta herri honek, apostu egiten baldin bada elkarrekin, oraindik ez du imaginatzen zer egiteko gai izan gintezken. Ba, hasi gaitezen, ez? Imaginatzen. Ederki. Biztan da,
Bistan da, bozera mailetza uzten badute, ez dela jarioa agortu zaielako edo zer esanik ez dutelako. Esku zartaia entzun dituzue, mila esker bioi, eta zorteon, rol aldaketa horretan, nabarmendu nahi izan baituzue, esan didazue, ez esan agurra, esan rol aldaketa, leku berean segituko du, baina bestelako funtzioekin. Ba, behonde izula eta zorionak egindako lanarengatik. Eskarrik asko zuri ere, Juan Cruz, beti esan dizugunean parte hartu dezulako eta bueno, eskarrik asko zuri ere. Ez horregatik.